Bueno, bideo honekin hasten naz azteketa honen, determinata sistemen azteketaren ariketen ebazpenak. Hugo nazi pintzen. Lehenengo izan zen parametro duen sistema bat, gauzen metodoaz eztabaidatu behar zena, eta gero, posible izan ezkero, eta suposatu behar dugu A-1 kasuan, posible izan beharko zala, bestela neban eskatuko, ebaztea. Vale? Bueno, zelan aplikatzen den gauzen metodoa. Bueno, gauzen metodoan, egin behar da, honen matrizearekin, matrize zabalduarekin, vale? Matrize honetan, kontuz kopiatzerakoan eta, lortzea, diagonal azpiko elementuak 0 izaten. Vale? Batzutan, ez dira diagonal azpian, lortzen, baizik eta beste leku batzutan, baina beti helburu izaten da, geratzea amaieran, ekuazio batean, ez ezagun bakar bat, beste guztiak 0, gero, beste ekuazio batean, behian geratuan ez ezaguna gehi beste bat, eta bestea 0, eta goikuan, 3ak. Vale? Holan, ebaztekotan, izango zen, ebaztea kalkulatzea lehenengo bakarri dagoen ez ezaguna, gero hau jakin da gero hemen ordeztu eta kalkulatzea bestea, eta gero hemen ordeztu biak eta kalkulatzea geratzen da. Vale? Hori da helburu. Torretrako normalen etin duguna da, astea hemen eskina honetan dagoen, erpin honetan dagoen zenbakiarekin, 0ak egiten bere azpia. Vale? Naiz eta posible izan gauzen metodoan ekuazio biak zenbaki desberdinekin biderkatzea gero batuketa dokinketa egiterakoan desagertarazteko ez ezagun bat, saiatuko gara beti erabiliko duguna 0ak egiteko ez, hauze, 0a egingo dugun zuta lerroa, ze lerroka egin behar dugu, ez bidertzen esereaz bez. Orduan, zenbaki honekin 0 bat nahi badigu lurtamen, egin behar duguna bigarren ekuazioari kendu lehenengoa. Beraz, bigarren ekuazioari kendu lehenengoa. Hauze lehenengoa, inoiz ez dugu jarriko hemen zenbaki batiaz bidertzen, naiz eta posible izan. Asunto da gero, determinantekin mugimenduak egite ditugunean, hori ezinezkoa denez, ez nazateko. Vale? Bueno, eta hemen beste 0 bat lortzeko, egingo da izango da, hirugarren ekuazioa kendu A aldiz lehenengoa. Hirugarrenari kendu A aldiz lehenengoa. Bi pausu baten idazten baditugu, ezin da gertatu modifikatzen dugun bat erabili hemen modifikatu barik ondioko. Vale? Hori zaindun behar dugu. Oda, modifikatzen badugu lehenengo bigarren ekuazioa honeaz, gero bigarren ekuazioa ezin dugu erabili hemen dagoena, baizik eta geratu da hemen. Vale? Bueno. Orain, zelan geratuko zen? Batken bat 0, aken bat, batken A, eta hemen, hauze, ken hau, minus bia, ken bi, ken A, ken bi, ez da, minus irua, ken lau. Hauek kalkuluak egiterakoan kontu handi zibili, ze oso horreza da hanka sartzea momentu baten, eta prisaz basabizie, kontuz, bale? Bigarna, hau ken A aldiz hau, aken A 0, gero, batken A berbi, eta aken A bider A gehi bi. Vale? Horiek kalkulak eginez, hemen geratzen da minusak arratukena. Bueno, orain, bi ekuazio hauekin, hau da, 0a daukaten bi ekuazio hauekin, orain, beste ezagun baten 0 bat egin behar dugu. Normalean, amengoko hartuko dugu, 0 egiteko hemen. Konturatzen bagara, goikua eta bekua dira bardina, baina sinus aldatuta bakarrik. Orduan, bi ekuazioak batzen baditugu, hemen 0 bat lortuko dugu. Hirugarrenari gehituta bigarrena, vale? Geratzen da 0 bat hemen, eta gero, hau gehi hau egiten badu geratzen da minusak arratu, gehi minusa, eta bat gehi bat, gehi bi. Eta bi hauek batzerakoan, minus A berbi, ken irua, ken lau, kena. Vale? Beraz, ken irua, kena, ken laua. Holan daukogunean, ikundu zuen markata, zeintzuk diren aztertu beharreko posizioak. Hau da,
eztabaidatzerakoan, hemen dagoen zenbakia da, importantena, ze 0 bada, z ez da existitzen, ez dago. Eta dun, segun haren balio horrekin hemen zer emoten duen, izan leke 0, 0, 0, 0 ekuazio bat geratzea, o desagertu dela ekuazio bat, edo 0, 0, 0 tamen zenbaki bat ezinezko den gauza bat gertatuz. Azkenen gorretan izango zen batera ezina. Orduan zin behar dugu, kalkulatu noiz dan 0 hau. Vale? Daukago ekuazioa, ebazten dugu, eta lortzen dugu, -2 eta 1. Beraz, hauek dira hemen ipini behar ditugunak jakiteko zer gertatzen da. -2 eta 1 espada, vale? Z ez da 0az bidertzen egongo. Beraz, bakandu ali izango dugu. Z albaldin badugu bakandu, hemen ali izango dugu ordeztu, I badago hemen, kalkulatuko nuke, ez badago ere esan dongo arazorik, hemen ordeztu, eta X eta I-ren arabera, ego genuke hor, bata bestean arabera ipin. Vale? Orduan, bateragarria izango da ziur. Vale? Ez bada -2 eta ez bada 1, eta hemengoa ere desberdin 0 denez bi hauetan, vale? Sistema bateragarri determinatua da. Vale? Hau da 0 badanean, eta hau da 0 1 eta -2 danean. Vale? Beraz, bi hauek aztertu ondoren, bata ebatziz eta bestea pistaz, kasuak izango dira. A desberdin -2 eta 1 sistema bateragarri determinatua, eta gero, A1 eta -2 banan aztertuko ditugu. Vale? A1 danean, ordezten dugu hemen, eta geratuko da. 0 hemen, 0 hemen, eta hemen da -7. Beraz, ekuazio hau ja batera ezina da. 0, 0, 0, -7, ezin desan 0 berdin -7. Beraz, A1 danean bakigu sistema batera ezina izango dela. Baina, idatzi badugu matrize osoa, ja, -7 edo -4. Txartu indonik, Badanean, -7, da hemen txartu dago. Vale? -7 dago. Eta bestia, hemen horrezterakoan, -9 geratzen da, 0, 0, 0, -9, batera ezina. Vale? Bueno. -2 danean, geratzen dan sistema da hau. Bai? 1, 1, -2, 3, 0, -3, 3, eta 0, 0, 0, 0. Beraz, hause desagertzen da. Eta hemen geratzen den sisteman ditugu bi ekuazio eta 3 ez ezagun. Eta izkaiera moduko denez, bateragarri izango da, baina ekuazio gitxiago dagoen ez ezaguna baino, bateragarri indeterminatua. Vale? Hori A-2 dania. Eta orduan, orain, eskatzen, hau da eztabairaketa. Listo, amaitu da. Vale? Horren esaten dugute, A-1 deneko kasuan, ebasteko posible bada. A-1 danean, ez denez ez -2 ez 1, esan dugu bateragarri determinatua dela. Orduan, ordezten dugu hemengo matrizean, bai? A-1eaz, eta ja sistema aldugu idatzi. Bi z berdin -1, beraz z berdin -1 biren, -bi gehi bi z berdin -1, eta x gehi iken z berdin 1. Bueno, izkaiera modan igotzen, hause, hemen ordeztu, emoten dau, -bi berdin 0, beraz, i 0, eta biak hemen goian ordeztu, eta emoten dau, x berdin 1 biren. Beraz, soluzio esango da, x 1 biren, i 0, z -1 biren.